Alaitasunez eta askatasunez euskaraz bizi nahi dugu. Euskaraz bizi nahi dugu. Elena,
Arratsaldeon danori. Erabizitzea da hitz egin, berba egin, solastu, mintzatzea, etxetik plazara eta plazatik etxera eraman eta ekartzea. Sentitzen dudana eta sentitzen dudan modua esatea. Erabizitzea da sentitu, pentsatu, ekitea, batez ere egitea. Eta maite zaitut, gorroto hau, tximeleta, asta sakil, ikara edo moderuzki esatea. Xedapen gehigarri bat idatzi eta emendakina aurkeztea. Alkateari euskaraz hitz egitea. Eta alkateak guri euskaraz mintzatzea. Erabizitzea da iratzargailuko irratian egunon, goizeko 7 dira entzutea. Bonjour, buenos días, diamga fanan, good morning, bos días, bon dia, haien puntseiri egunon zuri ere erantzutea. Nire bilobarekin hitz egiteko praktikatzen ari naiz azaltzea. Nahi izan, ekitea. Erabizitzea da elkartzea, batzea, biltzea, topatzea eta batera ekitea, mintzalagun, berbalagun, solaslagun, mintzakide, solaskide, bidelagun edo bidelari izatea. Arratsaldeon kafesne bat nahi nuke eskatzea eta dutxan loretxoa edo Hilda Jainkoa abestea. Erabizitzea da ikasten ari naiz, hitz egin poliki mesedez esatea akatzekin edo faioekin bada ere. Aritzea, egitea, eragitea, ahalegintzea, saiatzea, lotxarik gabe, beldurroarik, konplexurik gabe ausartzea eta saiatzen denari lasai, ondo ari zara, animo bai, ulertzen da, zorionak, asko aurreratu duzu esatea. Erabizitzea da herriko toki aldizkaria irakurtzea, agerkari digitalean idaztea, Twitterren txio batekin hitz molloia aukeratzea, Wikipedian artikulu bat idaztea eta .eus domeinua erabiltzea. Erabizitzea da plazara irten eta kalea gure egitea. Herriko euskaltzaleekin batera antolatu eta herri euskalduna eraikitzea. Erabizitzea da aldarrikatzea, sentsibilizatzea, eraikitzea, gozatzea, jolastea, motibatzea, kexatzea, txalotzea, arduraz jokatzea, adostea. Erabizitzea da 365 egunetan, dun, zale, gile izatea, euskaldun, euskaltzale, eragile izatea. Nano batera kantauko Euskal Herriko euskaraz?
eta euskara keitzen gaitxu euskaldun, eta bixarbe euskara zeinaz izango gara euskaldun, gaur euskaran nazioarteko eguna. Bixar, euskaraz, etzi, euskaraz, daurrenguan, bebai, alegindu gaitxezen, alik eta geixen erabiltzen. Eskerrik asko, etorri zarien guzti hori, eskerrik asko, Soraluzeko Euskara Festara hurbiltziarren, oin, danok, alkarrekin, dantzara, fandango tarinarina, eta ostian, mokadutxu eukiko zue. Eskerrik asko, gora Euskara!